Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 3:27 minutu diren honetan, atzo Oiartzunen Jakak eta Imazek Peio Etxeberria eta Martijaren aurka jokatu zuten binakako txapelketa nagusiko ligaxkako laugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Peio Etxeberria eta Martija, baina pronostikoak hausiz Jakak eta Imazek 22 eta 20 irabazi zieten azkenerako ikeragarri gogortu zen norgehiagoka batean. Gogoratuko dugu Jakak eta Imazek joan den astean galdu egin zutela Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka Urretxun 22 eta 14 emaitzarekin. Aldiz Peio Etxeberriak eta Martijak ere galdu egin zuten, kasu honetan Elordi eta Zabaletaren aurka, eta beraz atzoko puntua oso garrantzitsua zen bi bikotentzat. Partida hasieratik Peio Etxeberriak gozakaitz ikusi genuen, bi atzelariak sendo, behar bada Martija egokiago jokatzen, pilota gainera ez ziren bat ere errazak mugitzeko, bi atzelariei ere ikeragarri kosta zitzaien pilotak mugitzea eta orokorrean behintzat etzen partida ikusgarria izan, luzea bai, gogorra bai, baina ikusgarria inondik inora erez. Eta lehen zatiko protagonista nagusia Erik Jaka izan zen, etortzen zitzaion aukera bakoitza errematearen bitartez, berak hain gustuko duen eta hain arma garrantzitsua duen ezker gantxo horrekin sekulako pozoia atera zuen Lizartzarrak, hor Zabalean eta tanto dezente egin zituen, eta esan dugu, Peioren ezaugarri nagusietako bat edo defentsa da, baina atzo kamuts ikusi genuen, bolea zere normalean oso ongi moldatzen da, baina atzo partida hasieran bederen eskuan ezin sartu ibili zen boleak, eta horrek orokorrean bikote urdina asko kondenatu zuen, eta lehen zatian 12 eta 4 iritsi ziren gorriak aurretik. Urdinentzat oso panorama beltza zen, tantoen ekimena, tanto guztietan gorriena zen, Peio Etxeberriak ez zuen egindakorik, atzean indarrak oso parekatuak ikusi genituen, ez beti buzoa jantzita joan ohi diren bi atzelari baitira Martija eta Imaz, oso langileak, ez dira jotzaileak, baina beti lana proposatzen dutenak, beti partida gogorra proposatzen duten bi atzelari dira, eta atzokoan ere horixe ikusi genuen Oiartzungo Magalen Soro pilotalekuan. 12 eta 4 horretatik aurrera baina partida asko ikeragarri aldatu zen, batez ere Peio Etxeberria asmatzen hasi zelako, ez? Aurreko kuadro horietan Peiok jada tantoak amaitu zituen, bigarren zatian gehiago gozatzen ibili zen, eta bigarren zatian aldiz Erik Jakari murriztu zitzaizkion asko abaguneak, eta erabat aldatu egin zen partida. Pentsa, 11 eta 15 hurbildu ziren, hemen Julen Martijak tanto askotan agindu egin zuen, baina Imazek ere sekulako partida jokatu zuen. Egia da, partida hasieran pilota garbiren bat edo beste galdu zuela, esan dugu pilotak ez zirela bat ere errazak mugitzeko, baina bigarren zatian defentsa ikusgarria erakutsi zuen Oiartzuarrak, Martija ere defentsan fin ikusi genuen, baina behar bada gehiago egokitu zitzaion pilota jotzea eta abar, eta alde horretatik behintzat Etxeberriko atzelaria oso sendo ikusi genuen bigarren zatian batez ere, baina lehen zatian asko sufritu zuen honek ere. Eta gero, 18 eta 14 iritsi ziren bigarren etenaldira, kasu honetan Peiok hobekuntza nabarmena egin zuen partidan, askoz ere sartuago, konfiantza gehiagorekin ikusi genuen, bolea gehiago gozatzen, pilota bizixeago mugitzen, eta aldiz Jaka eta Imazentzat hortzak estutzeko unea izan zen hori, izan ere partidan zehar alde handiarekin joan ziren aurretik, bazirudien erraz irabaziko zutela, baina bigarren zatia oso bestelakoa izan zen, eta zer esan 18 tantutik aurrera, ez? 17, 18 eta 19 hurbildu ziren oker espaldi manaiz, baina gero ez zuten berdintzerik izan, pentsa, ze hurbil izan ziren Peio Etxeberria eta Martija, baina partidako azken berdinketa irunako hori izan zen, horrek ere gauza asko esaten ditu. Jakak eta Imazek jakin zuten estutzen, esan dugu bikote oso langilea da, abaguneak etorri zitzaizkionean gainera Erikek asmatu zuen, eta batean lehen zati horrek bigarren zatiko abantaila horri eusten ere lagundu zien. Azkenerako 20 eta 21 Peio Etxeberriak goxo utzi nahi izan zuen Zabalean bolea bat, jada oso akituta zeuden lau pilotariak, oso nekatutak, eta azkenerako
Peio Etxeberriak zabalean utzitako pilota hori Eri Jakak ongi luzatu zuen, Julen Martija oso behartuta iritsi zen eta gora bota zuen. Egia esan, partida ikusgarria etzen izan, baina bai gogorra, bi atzelariek sekulako lana proposatu zuten, elkarren aurka jokatzen dutenean ia beti partida gogorrak irteten dira, eta atzokoan ere etzen gutxiagoreako izan nola nahi ere. Jakak eta Imazek bigarren puntua bildu dute honen bestez, beraz arna sapur bat hartu dute, gainera aspeko esango dugu, bikote komatxo artean aulenaren aurka puntua gehitzea oso garrantzitsua zen, bi hauentzat, aukerak izaten jarraitzeko, aldiz Peio Etxeberria eta Martija krisian sartuta daude, lautik lau partida galdu dituzte, eta berpiztu beharra daukate. Hiru jardunaldi besterik ez dira geratzen lehen itzulia amaitzeko, eta berpiztu beharra daukate. Derrigor, ikusiko dugu, ea urrengo jardunaldietan zer gertatzen den. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.